LGBT izatea ez da erresa, eta askok uste dute herrietan are zailagoa dela. Baina hala alda, zer uste dugu euskaldunok? Ikus dezagun. Uste, segun eta zein herritan gauden, hori esan genezake edo ez, adibidez ni esango nuke Lekunberri nahiko aurreratua dagoela horretan. Bueno, balitxike esan, baina bai, beti aurreatuako mezuak eta bialtzen dira, eta ekitaldiak ere egoten dira. Bueno, izan diteke ez, azkenean jende gehiago goterekin eta egian mugimendu gehiago ez, edo indar gehiago hartzen duela hiritako jende asko egoteak. Uste duzu LGBT pertsonak izkutuan bizi direla herrietan? Bai, balitxike, askotan entzuten deo kapitalea ere joan direla eta han lasaiago daudela, han bizimodua askeagoa egiten dutela, hemen beti geixo komentarioa, horrela izaten dela, eta komentarioa batzuetan iraingarria izaten da. Ni neure atakatua izan duen zen, potxolua beti, eurrora ematen ziaten, da gero azitzen joaten zera, eta normala, beti hitza madarikatu bada, normala, eta normala, eta ze kontu, dena gaude hemen, eta egan ezkeroztik eta gure aita eta amak ilusio galantarien ekarri diguten ezkeroztik bizitzeko. Akaso intentzio txarrean ez da ingo, baina beti seinalatu inber, hau eta bestea. Ni ezagutzen dudan gure inguruan, ez nuke hori esango baizik, eta ateratzen direla normaltasun batekin, eta bintzat hemen Lekunberrin horrela bizi direla, hau da, normaltasun eta naturaltasun batekin bai. Nik askotan ere neskarekin hitz egiten dut, talde feminista batean dagoela, hori esaten du askotan, adibidez, manifestaldiak edo bestelako ekitaldiak egiten direnean, dagoela joera handia hiritara jotzeko ez, jende gehiago elkartu behar delako. Baina horrek azkenean kentzen dio indarra, herrian bertan ez, jende hori mugitzeari eta orduan bai egia dela, horrelakoetan hirira jotzen dugula, baina gero gure etxean agian ez diogula behar duen ahotsa ematen. Zure ustez LGBT elkarteak beraz garrantzitsuak dira? Nik uste ere ongi dagoela egun agian konkretu batzuetan edo handietan masifikazio hori jotzea ez eta hirian elkartzea jendea, baina nik uste dut ere behar dela espazio bat eta denbora bat ez, herrian bertan ikusgarritasun hori emateko nik uste. Total. Bai, hemen gainera, por cierto, bizkorra dago, eta nahiko eredugarria, hemen Lekunberrin, alderdi hortatik, eta egustea beti ikusi ditugun hemen jaiotako gizasemeak, horrela personak kuadrilo hortan, irikitu egiten zaitu, gerturatu egiten zaitu, eta gainera, animo guzia danak eman da, venga, lortzen deun, berdintasun hori. Eta zuk uste duzu iritsiko dela momenturen bat non herrietan LGBT pertsonak guztiz aski izango diren? Bai, ailegatuko daguna. Gu behintzat, bizigeran hontan, hobetzea indula nabaramentzeko moduan geha, eta horrek satisfazio handia ematen digu, poza handia ematen digu. Esperantza, ez, nik uste aurrerakuntzak egon diela, eta ikusten dela tolerantzia gehiago ez, egia da horrein diken, herri batez ere herri txikietan ez, eta pixkoatu hain nik uste daola txoke kultural bat ez, lehengo jendearekin eta oraingo gazteriarekin. Azke gehala persona gehala eta bizin behar deula. Hori da. Mila esker, hausten dena.